Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, gaur egun berezia da oso bigarren kafearen laborategian. Maitena Salinas Beiztegik kale egin digu, baina errefortzuak eskatu ditugu. Dei bat egin eta telefonoaren beste aldean zegoenak baiezkoa esan digu, zortedunagu. Beraz, gaur gurekin, 3 erregeen mailean, June Romatet, Ibarguren. Kaixo, aspaldiko. Bueno, ni ja presnago, así que... Ai. Ai. Aurkituko zaitu begiak itxiz gertu sentitu. June, Goiuri, nahi duzuen doinu eta neurrian kanta dezazuen, hauxe duzue gaia. Bertsolari txapelketa nagusia. Bertsozale elkarteak erabakia hartu du. 2022ko udazkenean bertsolari txapelketa nagusiaren 18. edizioa egingo dute. Getxon abiatuko da iraiaren 24an eta abenduaren 18an amaituko da Iruñan. 2021 zen ospatzekoa, baina pandemiarengatik atzeratzea erabaki zuten. 2017an ospatu zen azkeneko finala eta Maialen Lujanbiok irabazi zuen. Beti ez du goitik bera egiten transmisioaren trentzak. Guk beti gora ikasi dugu ta zabaldu muga ertzak. Lengoekin ta gaurkoengandik txapelau gerokoentzat. Lengoekin ta gaurkoengandik txapelau gerokoentzat. Eta tira, ez dugu oraindik aipatu, baina Tolosan 2022an inauteriak egingo direla esan digu alkateak. Momentuz, ez dakigu nolakoak izango diren, baina olatzeon alkateak ziurtzat eman ditu. Ez omen du aurre ikusten inauteririk gabeko beste urte bat, eta nik ez da ere. 2008ko inauteriak pandemiak eztanda egin baino aste pare bat lehenago ospatu genituen, baina iaz bertan bera geratu ziren. Egutegiaren arabera, otsailaren 24an egingo litzateke ostegun gizena, beraz, Jone, agian berriro dituko zaitu. Egun gizenean, bueno, nik saioa oianakin egin ondoren, txaranga pasako eteguna. Baina, tira, etorkizuna hitz egiten hasi dugu saioa, baina atzera begira jarri beharko gara. Gaurko egunez, zer? Tira, guazen iraganera, zehazki 1919 urte hartan, urriaren 26an, Mohammad Reza Pahlavi jaio zen, Teheranen, Mohammad Reza Shah ere deitua. Irango Shah edo enperadora izan zen 1941etik 1969 Estatu buru batetikan bestera, gaurko egunez jaio zen Evo Morales Boliviarra. Politikoa, aktivista eta buruzagi sindikala izan zen. 2006ko urtarrilaren 22tik Boliviako presidentea da. Zehazki, Boliviako historiako lehen presidente indigena da. Eta pentsa ze kantutzarra topatu dugun. Pero Evo la levantó y ahora toca defender. Pero Evo la levantó. Pero Evo la levantó. Ahora toca defender lo que el pueblo construyó. Lo que el pueblo construyó. Hau dau, kantutzarra! Ebori egindako bertsio. Bai, baina, bueno, bada ezpada ere, bestela taberna batean bukatuko dugu.
hobe izango dugu hegazkina hartu eta 9.548 kilometro egitea. Gaurko egunez, 1916an, François Mitterrand Frantziako presidentea jaio zen. 1981 eta 1985 urten bitartean izan zen presidente, eta Europar Batasunaren bultzatzailetako bat izan zen. Badakizue Daniel Mitterrandek Françoisen Alargun eta France Liberté gobernuz kanpoko erakundearen burua zenak Evo Morales babestu zuela. Bai. Gutun bat helarazi zien edabidei kolpisten atzean Amerikako Estatu Batuak zeudela salatzeko. Ara, Amerikarrak, bueno, zehazki Estatu Batuarrak, falta zitzaizkigunak. Benga, berriro hegazkinera, 6.161 kilometro egitera. Gaurko egunez jaio zen Hillary Clinton, politikari, diplomatiko, abokatu, idazle eta hizlari Estatu Batuarra. Estatu Batuetako estatu idazkaria izan da, Barkatu, Hillary, barkatu, zure datuak ez dauzkat onda. 2009-tik 2013-ra. Estatu Batuetako senatari izan zen 2001-tik 2009-ra eta Estatu Batuetako lehen dama 93-tik 2001-ra. Ia Amerikako Estatu Batuetako lehen emakume presidente izendatu zuten, baina Trumpen aurka galdu egin zuen. Askotan esaten da, Hillary Clinton Ameriketako Estatu Batutako presidentetzarako hautagai izan zen, lehen emakumea izan zela, baina gezurra da. Lehen emakumea Victoria Bothall izan zen, emakumearen eskubideen aitzindaria. Equal Right Party alderditik 1872an presidentetzarako hautagaitza aurkeztu zuen. Bothallek presidente izateko legez eskatzen den adina 35 baino gutxiago zituen eta ez zuen hauteskunde botorik lortu, baina aurrera egin izanak agerian utzi zuen mugimendu sufragista eta feminista gero eta gehiago ari zirela azten herrialdean. Bere historioa polemikaz eta ustezko eskandaluz betea liluragarria da. Bothallek maitasun askearen apologia egiten zuen, aktivista erradikala zen eta oso agerikoa Ameriketako Estatu Batuetako panorama politikoan. Aurkeztu zenean, emakumeentzat ez zen sufragio aktiboa existitzen. Beste emakume politikari garrantzitsu bat aipatu behar dugu. Oraingoan bai Euskal Herrira itzulita. Gaurko egunez jaio zen Laura Mintegi, euskal idazlea, irakaslea eta politikaria. Eusko Jaurlaritzako lehendakaritzarako hautagaia izan zen Euskal Herria Bildu koalizioaren eskutik 2012ko hauteskundeetan, baina Urkulluk irabazi zuen. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Lasai, Urkullu, lasai. Baina uste dut politikari nahiko aipatu ditugula gaurkoz. Eta politika triste izan ohi da, beraz, musikan badagola aipatzekorik? 2007ko urriaren 26an, Meal Island, Indian, 1730 gitar jole elkartu ziren, duku errekorra usteko elkarrekin Bob Dylanen Knocking on Heaven's Door jozuten. I can shoot them anymore. Black cloud is coming down. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. It's getting dark, too dark for me to see. Aizu eta gaurko saioan zer? Bainak izan zazku eta Ainaut Agirre Goiak gure fauna eta florari begira liburua aurkeztuko digute. Eta sarrera borobiltzeko bertsolari txapelketa nagusiari buruz hitz egingo digu Junek. Eta OnlyFans aipatu behar dugu, Bienako museoek sare horretan kontua ireki dute. Bitxia da asuntoa benetan. Lasai, bitxiagoa da Donald Trump. Sare sozial bat sortu omen du, baina hau Unai Elordi Hidalgo katzalduko digu, bere kolaborazioa hasiko du gaur. Bueno, jarraitzen dugu, bigarren kafean gure kolaboratzaile berriak aurkezten, eta gaur, noski, gurekin aurkezle berriak aurkezten. Ere bai, gaur urriak 26 ditu, eta asteartea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
Kantuan agurtu genuen, esanez nahi zuenean bueltan etor zitekela, eta atzo Oiuri kontatu bezala, deitu genion esan genien aizu, biharko plano berik balduzu gurekin bigarren kafe hartzea baino, eta egia esan pixkat horrela egin zuen interesantearena, bueno, begiratu harru nire agenda, nola dukadan, unibertsitatea, ez dakiz zer, bli, bla, blu, eta azkenen baietz esan zigun, June Romatet Ibarguren, arratsaldeon! Arratsaldeon! Ongi etorri berriro! Eskerrik asko. Eta igandetik astearterako salto egin duen emakumea, baina horrela konturatu gabe, jauzi, trapezistaren jauzi egin balu bezelaxe, Goiuri ez egiz arandia astearteon, tangitorri? Astearteon! Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Ulurbide, gaur bigarren kafeak 267 ditu. Esan da bezala urriako 26, arratsaldeak 4 eta 11 minutu naiz irratian zarete bigarren kafea entzuteko prest, eta horixe, hementxe gaudela zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zenbatzen ditut zebra bide gainean euriak umeldutako espaloien artean. Utziko iazue gaur bi maite dut egiten? Ui? Sandwich modura, ingo eta arrueneko eta azkena, uste iazue? Bai, batzutan ez ezuk hartzen. Aizu? Jo, maite ditut itzulerak, eta gaur June Romatet Ibarguren gurera itzultzea maite dut, eta berriro hemen gurekin izatea, ze denboratxo bat pasa genuen elkarrekin, eta kantu hau oso aproposa da itzulera horiei omenaldia egiteko, ze 6 urte taldeare badator bueltan. Nerabe zaro eta nerabe zaro osteko talde horietako bat izan zen, eta urte asko zeramatzan ezer kaleratu gabe, 4 urte azken lana kaleratu zuenetik. 1987an berri zen sortu zen taldeak, 8. estudioko lana izango du, Laister, hemendik Bizpahiru azetara kaleratuta, eta hoxe aurrerapen kantua naiz irratian estrenatu duguna, eta gozatzen ari zaretena. Ahaztu dena maite dut benetan, horrelako taldek buelta egiten dutenean, eta 8. lan batekin helduaro sendo bati heltzen diotenean. Elortzatarrei, besarka da mendik, eta gora zuek, egon deizuela. Baina gure itzuleraren protagonistak, June Romatet Ibargurenek kontatu beharko digu bere maite duta. Batzutan, streamingetik eta bialtzen dizkigu eta aipatzen dugu, June Romatetek maite duela gutxi bota zigun bat. Uste baino lehenago egin beharreko proiektuak edo gauzak amaitu eta konturatzea, jak lauak direla saioa entzuteko, baina horrek ez izu balioko. Ez eta, zure antzeko zerbait esan behar nuen, itzulerak, baina igual pelota gehiagite izango litu. Bai, ez pasa. Así que, nik ekarri detena da, maite dut, afalondoren eukitzea zerbait ikusteko eta izatea astero egun berdinean saio bat edo horrelako zerbait, ze hain ohitua gaude ikustea serie bat atea eta golpez ikuste ditugu kapitulo guztiak, eta maite dut ez jakitea zer gertatuko den urrengo astera arte eta izatea zerbait afalondoren ikusteko. Ze duela gutxi, puri-purian tartean, horreko astean, Idoia Dabilak horixe proposatu, eztabaida hori proposatu zuen, Goiuri. Baina neska hau, generazion Z hau oso mileniala da, edo oso boomerra. Bueno, ez pasa, boomerra, la.
eztabaida hori izan genuen, bai, ea nahiago genuen telesaiak kolpetik kaleratzen zituztenean edo astez aste konsumitzera behartu eta horrek sortzen duen telesaia horren inguruko hizketaldi eta konbertsazio giro hori sortzen zuenean. Eta, bueno, denetariako joitzi kontrajarria dazkagu, segun telesaia, segun zer. Bai, Hori da. nik ere nire barruan ere kontrajarria ditut iritziak, bai. Baina galdetu beharko diogu zein den, ikusten ari dena orain. Ba, gauztez urdinak ikusten Ah, ditut, bai. ikusten dut baserria igandero, ikusten dut Masterchef Idealaite celebritiekin, ikusten dut 911 izena duen serie bat, Amerikarra dana, eta botatzen dute kanal batean niko hain, dakadana suertez, eta amakin ikusten dut aste artero. Ingelesez ikusten duzu? Ez, gaztelaniaz ikusten dugu. Vale, horretik no, baina behatzi bat deitu diezaiok eure bai ez? Behatzi bat edo 911 edo X. Zer da, poliziei buruzko edorrako Da, zerbait? emergentzia claro. estana, eta berez suhiltzaileetan dago zentratua gehiago, baina bai, emergentzietako edo zein arazan. Ba, mentxe dauzkagu entzuleak, Gorkak dio, iban, neska berria ofizinan, gaur egon eiz Tolosan, zu zeit eramatea bonboiak, bai, Gorka, ik daukek lotxa gutxi. Nire maite dut da ikustea bigarren kafeako laguneko argazkik gora zuek, guapos. Hori da, atzo igo genuelako talde argazkia. Eta jakin nahi bali moduz ez argazkidan, sartu gure Instagramean, bigarren kafea, eta hortxe topatuko duzue, naizeko promozio kanpainaren, edo sustapen kanpainaren barruan, egin zigutena, eta antxere elkartu ginen, 7 aurkezle, esango dugu, titularrak zeiun etzegoen argazki hortan. Entzegoen. Bueno, baina, akaso honen baten jarriko dugu, hor argazkian. Hori da. Ez, jarriko dugu argazkian ez? Argazki berri bat egingo dugu. Ze Photoshoparekin pertsona bat jartzea... Ez jarri, akaso honen baten tokatuko zaiola argazkian egotea. Pentsatzen hon esan izenula, Photoshoparen bidez. Ez, hori ez tegin behar. Goiuri, zure maite duta zein da? Bueno, ere maite duta... Jo, eske, zok ja nazkatengo zeate, ze... Lehen ere esan dut, eta igual 3 aldiz esan dut, baina... Eske, oso ondo indetelo. Ze maindire garbiak neuzkan. Neukan edredoi berria, potoloa, ja, negurako, ze hotza pasatzen nahi nintzen gauetan. Funda berria, jarri nuen kandela berri bat usain zoragarria duena. Eta orduan nire logela zen, atzo, paradixu bat, eta oso ondo indetelo, eta hori da nire maite duta. Maindire garbiak, hori da gauza zoragarria. Ados, guztiz ados. Ez du nik hori kontra esango. Hoxe beste iketzi daian falta. Baina nik nire azkeneko maite duta ere, bota nahi dizuet, eta hain zuzen ere da, niko goza laburra da, baina gustatu ditzaidan atzo, abesti bat topatu nahi nuela, eta ez zegoen Spotifyn, eta erotu beta bili nintzen, zenik etxean disko horren viniloan entzuten nuen, eta zeletxe eta badago kantu bat diskoari amaiera ematen dina, horrela lapurra Kirmen Uriberen hitzekin egindakoa Kike Gonzalezek, eta ez dut topatzen. Eta noski, segituan konturatu nintzen, vinilo horretan edizio berezi bezala dagoela azken kantu hori, eta ez dagoela bestelako plataformetan eta poxa eman zidan, eta gainera diskorio oparitu egin zidaten. Beraz, oso berezi izan zen hortaz konturatzea. Horrelako sorpresak ere maite ditut, topatzea bida. Horreinik analogikoak eta badu abantaia txoren bat, eta? Jode bat duela. Gizue viniloen salmentek zeden salmenta gainditu dituzela, eta guain sekulako arazoa da, hola, ezin dite produkzioan eta arazoak daudelako. Euskal musika egintza guztia estresatuta dagoela Durangorako ez zaizkielako viniloak iristen? Bai, banekin. Bale, barkatu. Ez eske, musikari lagun guztiek berdina kontatzen dute denak estresatuta da biltzala. Egia da, niri Adelek kontatu dit. ¡Wow! Muerta la ley, la justicia es un lujo. Vive en un piso de alto standing, entregándose. ¿Dónde está el dinero? ¿Dónde está el dinero? ¿Quién será el primero en hablar? Se escuchó un tic-tac en el séptimo cielo. Gángsters y trileros, todos hacen juego. Nadie va a comerse el marrón. Aprendiendo a nadar bajo el aguacero.
Eta beste gauzat esan behar dizuegu, entzuleok gu zuzenari gara jartzen duzu hemen lotura bat, bai, badakigu, Lanzarotetik, eta Urkolak jarri digula, eta Facebooken sartu behar izan dugu jakiteko zertzen, L'Etranger, hor Javier Muguruzaren zerbait dela antzeman dezakegu, azalpen gehiago behar ditugu, hemen ez du balio horrela lotura jarri eta ezer ez badiguzue esaten, ez dakigu, kantu hori jartzen nahi duzuen, kantu horrekin zerbait esan nahi guzuen, azalduko diguzue, baina bitartean aurrera guaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Munduari begiratzeko modua laguntzarrekin kantatzeko modua. Behin Jorge Luis Borges idazleak esan omen zuen, ez zuela euskararen errealitatea ulertzen. Halako hizkuntza zaharra izanik, arbola esateko arbola esan behar zuen hizkuntza ora ez zuela ulertzen. Jakin gabe ziurrenik euskarak idazkerak eman dizkigun erreferentzi begira behintzat, Etxepareren zuamuatik edo honen antzeko zuaontzeatik Axularren egun ezaguna dugun zuaitz formara, izan zituela bestelakoak ere, errexala edo takaso zuaitzari aritza edo aretsa deitzeko joera ura. Baita aipatzen jakingo ez dudan besteren bat noski, eta hozkotasunean nordaki galduko ziren bestelakoak ere. Baina zuaitz adasken moduan handitzen dira kopuruak zuaitz espezie bakoitzari joko bagenu edo animaliekin egingo bagenu ere. Usaitzeko modua hautuan nekar. Duela egun gutxi aipatu zigun bigarren kafean Fito Rodríguez idazleak filosofia bazela esklabuen jakintza. Azalduz jarraian, edonork eskura dezakela hizkuntzaren jabe bada. Hizkuntzak gordetzen duelako, ez soilik baina bai indar handiz gure mundu ikuskeraren azalpen antropologikoa, akaso filosofikoa. Herriaren jakituria badago hizkuntzan, baina hizkuntzaren errepresentazio gaitasuna galtzen denean, jakituria hori ere galtzen da agian, eta mundu ikuskera erren usteko arriskua badago. Esan daiteke erresistentzian direla gure hurrengo bi gonbidatuak, eta erresistentzia bada iraultza modu bat, iraultza xumea, liburu batean biltzen den jakituria. Hernan inguruko ornodunei buruzko liburua da gaur gurera ekartzeko baliatu dugun aitzakia, gure faunari eta florari begira, urumea baiarako natura eta ahozko ondarea, euskara ezagutza sinismenak. Izenak ondo laburbiltzen duen giroan ondu dute Eñaut Agirre Goia filologoak eta Iñaki Sanz Azkue biologoak lan hau. Filologoa eta biologoa batik bat izan ere, gauz asko badirelako, biak alabiak. Arratsaldeon, bi hoietan ongitorri, bigarren kafera. Arratsaldeon. Euskara eta natura uztartu dituzuen lan honetan esan dugu, ez dakit, desagertzen ari den mundu ikuskera bat jaso duzuela esan daiteken, eta hor, erresistentzia lan horretan ere identifikatute ikusten ote duzuen zuen burua. Bueno, ez dakit ez, guide bertigo puntu bat ematen dugu esatiak ez, galtzen nahi dan zerbait dela ze guk oen dela gutxi jaso dugu. Baina bai, egia da gero eta gutxigo jaso daiteke hau, gero eta lagin pertsona gutxigo daude hoi jasota dutenak, eta hortxe biligea trintxeran sartuta. Borroka horretan, pixka bat tira nahian ahozkotasunetik eta aipatu dezuen hortatik ez, euskarak naturatik jaso duen hori, tira nahian, jaso nahian eta liburu forma eman nahian. Mundu ikuskera horren oinarrezko bi elementu esan da bezala natura eta hau izendatzeko modua, euskara eta natura. Izan ere hizkuntzak baduelako botere hori ez, izenik ez duena ez omen da eta izenik ez badu gure mundu ikuskera horretan ere galdu egiten delako ezainot. Bai, hori da. Eta hauek nolabait guk jaso deguna da bereiek bizi diren lekuan ezagutzen duten beren ingurua eta nolabait hori euskeratik bizi dutela, ez? Eta zentzua euskeraz daukala mundu horrek, bestela
nolabait lekurtatik lekuz kanpo sentituko lirateke, ezta? Oker espaniz, Hernaniarrak zarete biak eta Hernanitik kanpo bizi zarete biak. Baina Hernaniko giroan sortu zen hau guztia. Kazetaritza erreportaje baten arira edo sortu zen lehenengo proiektu honen lehenengo pausuak edo hortxe sortu ziren, ezta? Bai. Garai hartan einaut Hernaniko kronikan, Urumeako kronikadan horretan izan lanean, eta askotan tokatzen zaiten aholkularitza lanak egitea behintzako naturan ingurukoak, eta gero nik ere jotzen nun behaien gara, noski, zerbait publikatzeko garaian. Eta, inauten dei bat jaso nun, esanez, bazaukatela erreportaje bat egin beharra, Hernaniko parkeetako hegaztiei buruzkoa, eta galdera nahiko simple egin zidan, ez? Inaki ze espezie egon daitezke parke horietan, eta ze izen daukate. Eta Nikolaxe, erantzun izkion, txolarrea, txepetxa, eta ez da kaskabeltxa, eta barri izan daitezke, eta izenak eman izkion euskera batuan, eta izen zientifikoan. Eta orduan etorri zen, hau dena piztu zuen, einauten galdera. Izan zela, eta honek Hernanin ze izen dauka. Bai, nik uste txepetxa eta txoarria, Hernani txoarria esaten zaio, baina txolarrea edo aipatzen zizkian batzuk, neuri ere ezagunak egiten zitzaizkian izenak, eta txoriak ere hortxe ez da, asko gehiago ez, baina hortxe, baina gero beste batzuk ez zitzaizkian ezagunak egiten ez txoria berak eta ez izenak. Eta hau amirlotxa, hau gerritxoria, eta hola, eta nik esaten nuen, seguru asko erreportaje hau idazten dutenen artean, txori hauek ezagutzen dituztenak bestera bat dituko diote. Eta gainontzekoak ez dituzte ezagutuko, edo nere tankeran ibiliko dira, ezta? Eta orduan horregatik galdetu nion, eta hauek Hernanin nola dute izena Iñaki, eta Iñakik etzekin, Iñakik asko daki, baina hori etzekin. Eta hori nik ere ez. Eta orduan, egin gendu nolako txe proba bat, hau, jakingo dunik egongo da, Hernanin da, holaxe, Aldameneko tabernan, harrapatu nune, txorizale bat, eta berai galdetu nion, eta erakutsi nizkion 5 argazki, eta denak segidan esan zizkean, kotxeen markak esaten nahiko balitzen. Hoxe izan zan pixka piztuzuna gure lan hau, ez da? Espezie bakoitzarentzat 150 espezieri buruzko fitxak edo topa dizake irakurleak, izen baino gehiago dira, eta 150 horiek sortzen dituzte 600 bat gutxienez, ez? Beraz, eta hori Hernan inguruan kokatuta, sortu den, ez dakit, ondare edo aberastasuna, baina horratzean zenbat egon daitezken edo zer egon daiteken pentsatzeak ere, murgiltzen gaitu ez, itxaso oso zabal batean, ez? Bai, dudai gabe, eta garai hartan ere inautek botazizkeanean, ez dakit ez, hementxe gerritxori arrunta zena arrastailua, eta, orduan, noski nahi piztu izaiten, ez? Etxetikan 5 minutua bizidan pertsona batek botazizkion izen horiek, gure etxetik, eta esan, nundikatea da hau, ez? Eta hor beste mundu bat badago, ez? Eta hortik tirakasi ginen, eta, aipatzen dezuen moduan, holaxe izan zen, tiraka, izenak, eta ez izenak bakarrik, liburuak gero jasotzen duen beste 1000 kontu, baina izenei tirakasi ginen, eta esan nuen, zer da hau? Badia txoriak 6-7 izen dituztenak Hernanin bakarrik. Kasu honetan, zerrak aberezitasuna egin genuen ikerketak, askotan badago joera bat, duela 100 urtetik egindana izan da, Euskal Herri mailan bai bildu dira izenak, baina agian herriko elkarrizketa bakarra eginez, edo eskualdeka, ez? Kasu honetan guk kontrako egin genuen. Eremu txiki bat oso sakonean ikertu. Eta horrek ekarri du, zukua askoz gehiago bat ez dira, eta horrek erakutsi dugu benetan, horratzean zer dagoen, kasu honetan Hernaniko kasuan. Baina hori pentsatuko genuen Euskal Herri mailara zabaldu ze atera daiteken hor, pentsa ez. Horrela ere, Hernanik ere izango du ez geografikoki hizkuntza influentzia ezberdinak jasotzeko, ez, Napar inguruko euskera, baina beterriare oso gertu, ez da kasualitatea, kaso Hernanin bertan txori batentzako edo zein espezierentzako 5 izen agertze hori, ez? Akaso bada beste leku batzutan gertatuko dena, baino ez edo non gerta daiteken zerbait, ez?
Izan daiteke, ze erranik gutxienez sumatu dugu 3 joera ezberdintzat baditula, izen askok dituzte edo 2 edo 3 izen, espezie asko dituzte edo 2 edo 3 izen ezberdin, ezta? Eta bat da hori, Donostialdeko joera esan dezakegu, eta bestia Naparraldekoa. Bi horiek bintzat nahiko nabarmenak, eta gero Beterri alderakoa ere esan liteke baietz badagola egon daitekela, ez? Baina, bueno, nik esango nuke 2 diala igual nabarmenenak, bai. Eta Hernani gainera nolabait herria bera izaten da normalean, muga. Herria bera. Eta herritikan Donosti aldera, Oriamendi, Santa Barbara, Jauregi, eta herria bera ere barne dala, horiek joera bat daukate, eta hortik hasita Osina galdea, edo Ereñozu, eta horiek beste joera bat daukate, ez da? Hor badago kasua, ez? Ipurtatxarena esate bateko, ez oso nabarmena da. Ereñotzu inguruan pototxa, deitzen diote. Eta gero Ereñozutikan Hernani aldera goazela, eta ja Donosti edo inguru hortara goazela, baserri batean, pertsona batek esan zigun, honek 2 izen zezkak, pototxa eta ipurtatxa. Eta baserri hori da gutxi gora bera muga. Eta hortxe da muga. Eta ez da hoi bakarrik, badago leku izen bat, toponimo bat, pototxerreka. Eta justo inguru horretan, ez? Orduan, nahi gabe geografiak beak eta hizkuntzak beak, hor egiten du jolas bat ez herri barrutan. Eta gero badago beste biologia aldetik beste ikuspuntu bat dela izena beraztasuna adierazten duna, eta da inguruaren ekosistema beraztasuna. Kasu honetan da, bai euskera aldetik daukan berezitasuna herriak, baina gero herri horrek gero eta ekosistema berezi desberdin gehiago orduan eta espezie gehiago bikoitu. Eta orduan da izen gehiago ongo dira biltzea. Zuek Urume Arriberan egin duzu ikerketa hau, baina esan genezake biologiaren ikuspegitik eta baita hizkuntzaren ikuspegitik esperientzia hau Euskal Herrira edatzeko modukoa dela, bai beste hainbat ingurutan egiteko, baina azken finean lagin modura ere erakusten duen hori eta lehen aipatzen genuen, ez? Mundu ikuskerari eta hizkuntzak gauzak errepresentatzeko duen gaitasunari buruz edo Euskal Herri osora ere eda daiteken lan bat bada, ez? Bai, duda gabe, eta gaina intentzioa ere bada hori, ez? Bain hasiko gara budazken bukera aldean, hitzaldiak ematen hasiko gara herriz herri, eta intentzioa hori da, ez? Esatea, bea. Hau da, egin dugun lana, Hernani inguruan, egia da gero aipu asko Euskal Herri mailakoak sartu ditugunak, ez? Baino, lan hau dudarik gabe beste herri askotan egin daiteke, eta hemen daukazue, gure laguntza eta materiala behar izan ez gero. Eina, Doberan Euskal Elkarteko kide, ez da egit, zarenu izan dakoa zaren, oraindik ere? Bai, kide izaten segitzen dugu. Hori da. Bai. Vale. Euskara talde izanik, eta esango nuke, ia Euskara talde guztiek bezalaxe, hor badago, ez, normalizazioan diarduteko joera bat, eta lan bat, hemen erakusten da, ez, Euskararen normalizaziotik haratago, badagoela ere, ez, pixkat modernitatean eta galtzen ari garen, bai hizkuntza eta bai hizkuntza horrek ordezkatzen duen naturarekiko harreman bat, ez, eta gaztenekin lanean aritzerako hortan, eta Iñakik ere hezkuntzaldetik badakit gero baduela zer kontatu ez, badagoela hor, ez dakit larritu beharko gintuzken, baina zuek esan da bezala, zuentzako ere asko berriak baziren, eta guretzat ere izango dira noski, normalizazioa egokionez, akaso beste maila batzutan ere egin beharreko lanak, ez da? Bai, hori da, gu naturarekin lotuta egin dugu lan hau, beste gai batzukin ere egin zileken, egia esan. Baina, naturak badu zerbait berezia, ez da, neurri batean guk askotan hitz egin izan dugu geroztik, ez da, antzekotasun dituzten hizkuntzak eta naturak, ez da. Eta hizkuntza ekologia zitzetzen danean, eta logika erabatekoa da, ze hizkuntzak neurri handi batean berdin jokatzen du, naturaren moduan jokatzen du, gauza bizi bat balitz bezala jokatzen du, ez? Horren badu zentzua naturarekin batera ikasteak, ez? Eta gaina froga da nolabait naturarekin batera ikasi dutenek hizkuntza oso nolabait barnean daramakitela, ez da? Eta horrez dago, ez da kasualitatea. Gero, guk ikusten genduen baita ere, gaur egunean nolabait, igual euskararen normalizazioan ez dakit historikoki zenbaterainoko garrantzia eman zaion ahozkotasunari, ez da? Nolabait,
hizkuntzaren funtzio guztiak, gure personaren funtzio guztiak hizkuntza batean bete ahal izateko nolabait estandarizazioari eman zaio garrantzia handia eta oso beharrezkoa eta ezinbestekoa da, noski. Baina, akaso gure egunerokoan behar dugun hizkuntza horri, da igual ez diogu hainbeste begiratu, ezta? Nolabait hori kaleak emango zigulakoan, ezta? Eta gertatzen ari zaigu akaso, hor klabe batzuk ematen dizkigula ahozkotasunak, igual orain arte begiratu ez diegunak gehiegi, eta begiratzen hasi behar dugunak, ezta? Ahozkotasun hori hor daukagu, bizi-biziri daukagu, gure herrietan oraindikan Hernani batean hori ahozkotasun hori oso barnetik bizi dutenak hor daude, eta horri nik uste bere balioa eman behar diula. Iñaki, okerrez banaiz, Arantzadi Zientzia Elkarteko herpetologia saileko kide zara, baina ingurumen hezkuntzako proiektuen koordinatzailea ere, bai. Ez dakite egindako lan guztionek zenolako hausnarketak egitera eraman zaituen, hezkuntza ikuspegitik ere, badagolako, ez, hor ikaragarrizko zuloa eta gabezia. Akaso erronka handi xamarra ere bada, maila horretaraino jotzea, baina egon badago, bide bat horre biltzeko edo lantzeko, ez? Bai, duda gabe, hemen, nik uste eta inautek eta biok, indarrak batu ditugula, baina bakoitzak baditula bere adarrak, ez? Ez esango ikerketa adarrak, baina bai behintzat gure hipotesiak, gure nahiak zerbait jakiteko eta nire kasuan bazan bat naturarekin daukagun kontaktua, gero eta gai potenteagoa da, mundu mailan horri buruz hitz egiten da, landare itxutasunai buruz hitz egiten da, edo animalien ezagutza, edo bertako paisaia eta ekosistemen ezagutza asko jetxi dela esaten da, eta kasu honetan inoiz ez da ikerketa bat egin ikusteko aurretik nolakoa izan da erlazio hoi, ez, naturarekin eduki eguna, edo harreman hoi, kasu honetan egin dauna da, bilketa honek berak erakusten du, behintzat kasu askotan zenbateko ezagutza zegoen. Pentsa 150 espezien izenak bildu ditugu, baina ez izena bakarrik. Abia nola egiten duten, ze jokabide dituzten, ze joera, noiz etortzen dian, noiz pasatzen dian pasean. Orduan, hor dago adar bat, dala ezagutzaena, ez? Eta bestea, hezkuntza aldetik, beste aldetik, herramienta txiki bat, edo tresna txiki bat egin dugu, erakargarria izan zitekena, ze liburuak bazaukan zerbait oso zaila zena lortzea, eta nik uste hor, ez dakit esango digute hola da, baina guk uste dugu lortu dugula, eta da, adineko pertsona batek irakurri dezake, baina forrogatu dugu dagoeneko gazteek oso guztua irakurtzen dutela, batez ere, naturarekiko harreman hori daukatenek, ez? Eta bestalde oso ona izan daiteke sustatzeko. Ze hemen dauden animalia asko, gezurra badiru ere, oso erakargarriak dira, bai koloreengatik, ez, musker berde bat, ez hemen daukaguna bea, musker berde bat, baina badago jendea sekula ikusi ez duna, ez? Orduan, agian erakartzeko ere balioko digu horrek. Liburuak badu bere, ez da egite, pixu zientifikoan oski, baina badu ere kazetaritzatik, badu irakurrerreztasunetik, edo behintzate, literatura girora hurbiltzen duenetik, nahipuak aipatu dituzu, eta hortxe daude zein hau, hainbat elkarrezketa, testigantza biltze, lan antropologiko, etnologikoa, hori ere hor dago, eta gero forma baterako orduan, saiatu zarete uste dut, ez, irakurrerreztasun hori bermatzen, ez? Bai, hori da, zera hori izan, ez, azkeneko helburua hori izan, nolabait gauza atsegin bat egitea, ez? Gauza atsegin bat, eta nik buruan nolabait bi persona eduki izan ditut beti idazteko garaian, ez? Persona gazte bat, ni izan nindekena orain dela 30 urte, ez? 15 urte nituen garaian, natur zaletasun pixka bat daukana, eta nahi duna zerbait gehiago jakin, ez? Eta bestalde, persona helduago bat, gure gurasoen adineko norbait, nolabait hauek guztiak etxean entzun izan du dituna, noiz edo, ez? Bi persona hoiek euki ditut buruan, ez? Orduan, hoientzako saiatu gera egiten liburua. Eta gero, gauza atsegin bat, alik eta ez dakit, humore punturik handienarekin, eta batez ere, ahozkotasunetikan gertu egon ziteken literatura modu bat, ez? Idazteko modu bat. Beti komentatu izan dut egiten ditula bi ariketa, ez? Lehenengo, Hernaniarrek esan dute honen inguruan, eta hori
nolabait artxibatuta daukagu. Eta gero bi ariketa, ez? Hartzen nuen euskeraren herrizkeren atlasa, eta beste euskaldunek zer esan dute espezie hontaz, ez? Alegia, eta herrizkeren atlasean, hemengo espezierik ezagunenak azaltzen dira, eta han azaltzen dira, noizbait egindako elkarrizketak jendeari eta Euskal Herri guztian egindakoak dira. Orduan, eta askotan, koinziditu egiten dute hernaniarrek esandakoekin, ez? Hori oso gauza kuriosua. Eta gero bestea, orotariko euskal hiztegia, eta horre begiratu dugu, espeziez espezie, kasu horretan, beste idazleek zer idatzi izan duten, ezta? Eta orduan, horrekin egin dugulako pupurri bat, ez? Ez dakit zenbateraino nahasgarri izan lehiken, edo zenbateraino dotore, ez? Ez dakit zenbaterainoko ensalada sortu da, baina, nik uste, gustora gaude bintzat, emaitzarekin. Horrek, esan esango juri berketa. Nik, barkatu gai ez atrebentzia, baina Iñakik kontzeptu bat bota du, eta nik ez dut kontzeptu hori ezagutzen, orduan galdetu ingo dizut, bale? Zer da landari itxutasuna? Olakotan damutu iten ez, bota eta esan dut, guainde bota dut, bota garrezen. Hain lasai bota du, eta denakola hain lasai ikusi zaituztet, egin dutela nire barne interpretazio bat. Nik ere egin dut, baina igual ez da. Baita. Igual, bakoitzak esango dugu ze pentsatu duen da... Bota, ze interpretatu ez zuen. Iruditu zait, landore itxutasuna dela, lehen aipatzen honez, hizkuntza falta horrengatik dena landareak dira eta ez dugu desberdintzen, ez dakit, zuaiska bat, lore bat, edo zardan gauza bakoitza, landareak daude hor, eta basoan baso, eta dena oso orokorretik aztertzen dugula, ez? Bai, horti gutxi bera, nik pentsatzen hona, izan bat espezie daudela gure ingurun, da ez gehala, ez ditula ikusten, bai, dena bakartzat jotze dugula. Batzabitzate urruti. Honek merezi dugu, Juri. Bai. Bueno, bada hori eta bada zerbait gehiago. Zerbait gehiago, gaur egun animalien kasuan bai esaten da ezagutza asko jetxi dela, baina animaliak segitzen izaten zerbait erakargarria ikusten deguna, ez? Ordia landaren kasuan dauneko ez da ezagutza jetxi dela, baizik eta ez ditugula ikusten. Daukagu landare itxutasun bat. Alegia plant blindnessa, eta hau da, maila internazionalean aipatzen da zerbait. Da, landareak gaur egun konsideratzen ditugu dagoeneko, diala, zerbait, no esango nizuke, ondoan, fondoan dagoen zerbait bezala. Animaliak eta gu bizitzeko hori, baina ez ditugu ez da biziduntzat hartzen askotan. Hor fitxeak aipatu ditugu eta 5 taldetan banatu dituzue. Arrainak, anfibioak, narrastiak, txoriak eta ugaztunak. Eta aipatu bezala, Hernani erabiltako izenak eta aldaerak biltzeaz gain, beste euskalki batzuetako eta euskarako formak ere bildu dituzue. Akaso horrek laguntzen du ez, erreferentzialtasun horrek norbaitek ezagu dezake, 5 edo 6 hitz horietako bat. Eta horrek lagundu ez, bere imaginarioan, bere mundu ikuskera hortan behintzat gainontzekoak ere kokatzen eta animali hori kokatzen. Bestela oso arraro behar du ez, irakurle batentzat 5 izen ikusi eta bat bera ere ez da, norberak animalia edo landare horrentzako izango lukeena, ez? Eta hor uste dut, badela lagungarria ez, pixkat dena zabaldu eta aipatu duzuen bezala beste referentzia batzuk bildu eta ordenak pupurri horretan ere pilatzea, nahasgarri baino akaso kontrakoa izango da ez? Bai, berez ala intentzio horrekin egindakoa da, ez? Hain justure, hemen egon daitezke igual bi persona klase, ez? Hau irakurtzen dutena batetik, igual naturarekin hainbesteko harremana ez daukatenak, edo han jaio ez diranak, edo transmisio hori etxean izan ez dutenak, eta bere kasa ikasten ari diranak horiek, normalean jakingo dute edo euskera batuko izena, edo izen zientifikoa, edo akaso, igual, edo beste hizkuntza bateko zera ez, izena jakin dezakete. Edo, egon daiteke etxetik transmisio hori jaso duen norbait. Eta kasu horretan jakingo du, guk bildu ditugun, bilketa hontan, bildu ditugun horietakoren bat, ezta? Horren, alik eta abanikorik handiena zabaldu nahi izan dugu, ez? Da gero aurkibidean adibidez, intentzio horrekin dago egina bukaerako aurkibidea, ez? Osea, zuk espezie bat ezagutzen badezu izen batekin, saiatu zete izen hori bilatzen. Igual izango da frantsesko izena, igual izango da gaztelerazkoa, igual izango da izen zientifikoa, edo hemengo aldaera horietako bat, ez? Baina aurkibidean hor eukiko dezu. Hori da pixkat intentzioa bai. Eta gauza antzekoa edo egin duzue,
espainola eta frantsesarekin, esan dut, izen zientifikoa, gaztelaniazkoa eta frantsesezkoa ere agertzen dira. Eta horre uste dut, gure gizarte elebidun eta hizkuntza zapaldu honen errealitatean, zorionez edo zoritxarrez imaginarioik batzutan talkan daudela, ez? Eta niri adibidez hori irakurtzerakoan etorri zait burura, nire erderaz aritu eta pagoa nola esan jakinez. Ostra, pagoa erdera nola eta oker espaniz aia da, ezta? Bai. Eta aldiz, aritu euskeraz eta enzina erderazko hitzarentzako, oker espaniz ere artea da, ezta? Baina parekidea ez topatzea, errealitate batetik edo bestetik jaso dituzulako. Eta uste dut, hemen ere horrek ardatz bat ematen duela, ez? Mugaz bestalde, iparraldeko 3 lurraldetan bizi direnek izango dute, frantsesaren erreferentzialtasun hori, guk espainolarena, dena nahastuta, eta horrek ere, pixkate abaniko hori edo mapa hori erreztan duela, ez? Eta badago beste kasu bat dela duela astebete inauti ez nion aipatu, baino gertatu zaidana, ez? Kalean ezagun batekin topatu nintzen eta liburua ikusi dut esan zidan. Iñaki, eskerrik asko, gaztelaniazko izena sartzeagatik euskaldun berria da, asko gustatzen zaio mundu hau, baino ez du jaso, eta esatezun nik orain badakit, hor indizean bertan, aurkibidean bertan aurkitu ezaket ni nahi dudan espezia, eta orain badukat euskarazko izena ikastea eta irakurtzea. Argazki ederrak ageri dira liburu horretan, noski, begietatik ezagutu behar ditugelako hizkuntza horiek aipatzen dituzten animaliera espeziak, eta hori izan dituzue bide lagun, hainbat, lagunon, etxe hontako lagunak ere badira batzuk, Ander Izagirre, Juan Kar Andres, topatu dituzue, hainbat eta hainbat bide lagun, espezie horien guztien argazkiak eta argazki honak topatzeko. Eta nahiko lan. Uste dut, hasieratik aipatu gainula, hau izango zala, eukiko gainun lan handirenetako. Zailena, ez? Zailena. Ez da bate erresa, animaliei argazkiak ateratzea oso gauza zaila da, batetik jakimarezulako nun aurkitu, bestetik topatu imar dituzu, hirugarrenik gaina ondo harrapatu, eta barrez. Egia da, liburu hau ez dela sortu izugarrizko dirutza batetik, inbertsio batetik, baizik eta beti gora egin duen liburu bat da, erinozuko auzo udalan diru laguntza eduki dugu hau ateratzeko, baina egia da, inautek eta biok sartu ditugun orduak, kaso hortan, ez daudela, inoiz ez dira agian ordainduak egongo, ez? Eta nik uste hori argazkilariek ulertu dutela. Nola sortu dugun liburua, eta beraiek ere, noski hortan lagundu gaituzte. Ikaragarria di argazkia, gu gure txundituta gelditu geha, hor haude adibidez, baina Ander Izagirre gainaren anfibiotan arrastiekin, edo Juan Kar Andresen gaztiekin, gero Nagore Legarretaren kasuan, arrainen kasuan ere, hor pentsa, hor ja erronka zailagoa zan, ez geneukan arrainen argazkirik, orduan eskatu egin genizkion argazki horiek lortzea. Horretarako, igual kontatzeko aproposa da, ez? Nola lortu hauek, ez dindezu argazkilari bat utzi, juntzaite errekara eta argazkiak, ez? Orduan, baimena eskatu genuen, enpresa batekin lainketa bat egitea joan Urumean kontaktatu genuen, Urumearaz juntzeanean Nagore Legarretak hitz egin zuen haiekin, eman zituen bere tramankulu guztiak argazkiak ateatzeko, eta hola izan dira argazki asko, eta gero beste asko, izokilarena, salto bat egiten dagona, esate bateko, esan behar izan genion, ze lekutan, ze garaitan, eta gutxi gora bera, ze eguraldirekin zan aproposa, eta han egontzan. Eiztari lanetan. Eiztari lanetan. Eta horreneko tiruan botazun gaina. Eta izokina bizirik utzi noski. Salto ederrak. Ustunen dokumentalari buruzu galetu hartzen hori, goi? Dokumental bat ere baduzu, Hasi zinaten elkarrizketak grabatzen eta kontratu zineten hor 24 ordu bazu dela. Eta dokumentala egin duzu, Bai, dokumentalak ja baditu 5 urte, esango nuke. Lan honek balin baditu 10, hor erdibidean dokumentala daukagu, eta orain nolabait liburua, ez? Hasieran, Iñakik ondo esan du, ez? Beti gora egindako lan bada, izenak biltzetik hasitakoa, gero konturatu hori askoz gehiago zegola izenak baino,
hori dena bildu, kondaira, kontu guztia bildu, eta gero bilketa hori bukatutakoan, orduan erabaki gendun hori divulgatu egin behar gendula, ez? Nolabait eta orduan erabaki izan lehenengo dokumentala egitea, eta gero dokumental hortan egia esan, ordu betean biltzen da 24 orduko grabaziotan dagona, eta beste 23 orduietan esandako guztia gelditzen zitzaiguna irian nolabait, ez? Orduan liburuak nolabait itxiko luke ziklo hori, ez? Dokumentalarekin hasi gendun ziklo hori. Burbunak eta etxaiak, da dokumentalaren izena. Ikusgai dago nonbait? Momentu honetan? Bai, esango nuke YouTubeen bertan burbunak eta etxaiak sartuta, edo Arrantzadi Zientzia Elkarteko webunean, eta esango nuke doberan ez dakit sartuta dago, baina, bai, ikusgai dago. Egia da, hasiera batean ibili ginen herri, Donosti 2016-akin koinzidituzun, herri txikitik handientara ibili ginen bueltaka, eta, aurten gertatu zaigu ez usteko txiki bat, da izan da, hola, derrepentean, espero ez gainunean, Gasteiztik ditu gintuzten, bertan egon ginean dokumentala botatzen, eta gero, Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatutako horrelako naturari lotutako zineziklo baian, antxe, egon ginean, Donostiako akuariumean, eta gaina bete egin genuen akuariuma, eta, ez dakit, ez ikaragarri izan zen, ez? 5 urte eta gero berriz, dokumentala ikusi, solasaldia, eta ikustea jendeak, jendea engantzatu itezula, eta orduan, guk ere hausnarketa txiki bat egin dugu, ez? Eta agian hasiera bote zuen galderarekin lotuta dago, ez? Gero eta urrutigo ikusten dugu mundu hau, eta orduan da gehiago erakartzen gaitu, agian hori da, ez? Hakin erue, herri zenpatek dakitzen, gara betian erraiuan dundi noa zan. Erraiua nola zan. Abezenetakin, horre bota du galdera. Berdia? Muskarra. Esaten zuen, kompetien pehatzen mentzala, muskarra saltatuta. Da, zazpirritan, kanpanoko bi esaten mentzula, libratzeko. O talinak, o karnabak, o pardinuk, o berdeloiak, o txiriskalak, eta moretak. Lezka belarra eta, lehorte belarra ez dena baztea Belar mina, bat. Hortxari gara entzuten, testigantzetako batzuk, eta dokumental horren aurrerapen bideo izan zena ikusten ari dira estenen bitartez gure entzule eta ikusle direnek. Eta, tira, badakigu dokumentala YouTubeen edota Arantzadin eta topa dezakezuela, baina liburua bera non lor daiteke. Goiuri dagoeneko ari da, Gabonak gertu direla, eta ari nintzen pentsatzen, hau, opari ederra da. Edon hori egiteko modukoa, batzutan izaten da jendeak ez behar duela, ez dakitalako opari komodin modukoa. Ez dakit, ez dut ezagutzen pertsona hau, eta ez dakite nondik tira, edon hori gustatzeko moduko liburuare bada, non lortu daitekin, eki? Oso ondo asmatu ez, hau da, egin beharreko oparia. Liburua Dobera Euskara Elkartean, Hernaniko Dobera Euskara Elkartean eros daiteke, gero Arrantzadi Zientzia Elkarteak badauka online bidez erosteko aukera etxera bidaltzen dizuete, eta gero edozein liburu dendatan. Eta, esan dezakegu ere Durangoko azokan egongo gerara bertan, Gainau eta Gerre eta biok, eta bertan aukera egongo da han topatzekoa eta baita ere online erostekoa. Badakizue, hortxe ondo asko azaldu diguten, Iñaki Sanzazku eta Ainhoa Agirre Goiak azaldu diguten liburu horren aukera, Durangoko azokan izango duzue, baita Doberan Euskara Elkartean, Arantzadi Zientzia, arantzadi.eus webgunean, Arantzadi Zientzia Elkartearen webgune horretan, eta zalantzarik baduzu eta espazaratea klaratu, idatzi gurita jarriko zaituztegu harremanetan sortzaileekin, ze etxerako modukoak dira eta eurek ere zuzenan erantzungo dizuete. Iñaki Sanzazku eta Ainhoa Agirre Goia, benetan mila esker gurekin kafe hartzeagatik, plazer bat izan da, eta, nahi duzen artea, aurkituko ditugu aitzakia gehiago. Horrela ikasten jarraitzeko. Hori da. Kaleko mixamarra gara guta. Horre, 150 horietatik ez dakito zen ardi bat harrapatuko zedogun. Bikote, mila esker. Eskerrik asko zu. Olako kafea eman ezkio etorriko gara. Hori inda dago.
Eta entzuten ari zareten hau Mikel Azpiroz da, Islak disko berriari izen ematen dion kantua, eta ziurta dezakegu azaroan gurean izango dela, gure laborategiko Ronix zahar poloniarrari jotzen, beraz entzun, eta segituan gara gu gehiagorekin zuekin ahozkotasuna izango dugu izpide, berriro ere hurrengo minutuetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Dute txapelketa, poltsikoak Kleenex ez goraino beteta, agurren bat prestatu diegu tarteka, ta eurentzat da gaurko bertso gogoeta, gure amek hainbeste merezi duteta. Bertsolarion amagu animatzeko, hantxe egoten dira saio bakoitzeko, eskuekin dantzatu zirulau panfleto, ze estiloa duten abanikatzeko, pantojak ere luke egingo beto. Beste batzuk ez dira ausartzen sartzera, Sarreran aipatu bezala, gaur esan du Bertsozale Elkarteak 2022ko irailean hasiko dela bertsolari txapelketa nagusia. Berez, 4 urtean behineko logika jarraituz, aurten pasaden irailetik datorren abendura ospatu beharko litzateke txapelketa, baina pandemiaren eraginez atzeratu zuten. Beraz, hurrengo urteko irailaren 24ean getxon hasiko da, eta finala berriz abenduaren 18ean izango da. Gainera, beken izan beharrean, Iruñeko Nafarroa Arenan ospatuko da. Elkarteak azaldu du, bertsolari txapelketa nagusiak bertsolaritza sustatzen duela, bertso eskolentzat bizigarri direla, eta tokian tokiko bertsolaritza ere, bertsolaritzan bertan ilusioa pizten duela. Hori kontuan hartuta, Nafarroako Bertsozale Elkarteak bertan bertsolaritza sustatzeko ahalegin handia egiten duenez, Iruñan izango da finala. Idatzi nahi badu, abizena baino lehen izena daukagu, tarantza eta mirenen alaba garagu, norbaiteko ni buruz idatzi nahi badu, abizena baino lehen izena daukagu, tarantza eta mirenen... Berri hori aitzakitzat hartuta, azken txapelketei errepaso txiki bat egitea pentsatu dut ondo badiru dizu. Bai, noski? Noski. Beti daude saiotik atera eta buruan bueltaka gelditzen diren bertsoak edo gaiak. Batzuk barreginarazi digutelako edo bertsolaria gaiari emandako ikuspuntuagatik. Horietako adibide da Maialen Lujanbiok 2017an Irunen egindako kartzelako saioa. Dena ondo zijoan argia piztu den arte. Jarri zion gaia Maite Berriozabalek eta Lujanbiok transexualitatea hitz egin zuen 3 bertsotan. Hemen horietako azkena. Gizarte honen estereotipo, ta gizarte honen usten, trampan zuari zera erortzen, eta hori ez dizutuzten. Zuk badakizu nola zizelka, eta marraztu gaituzten,
ze inportadu gaur ari banaiz, zure aurrean biluzten. Eta neroni ni neu naizena, hori bakarrik gorpuzten. Nere gerripe zintzilikako desirari da puzten. Itzalizazu argia eta utzia zalari ikusten. Itzalizazu argia eta utzia zalari ikusten. Antzerako inpaktua izan zuen Nerea Ibarzabalek 2017an Amurrion, lehen aldiz hilekoa jeistearen inguruan egindako kartzelakoan. Usaina sumatu eta urduri jarri zara, jarri zion gaia, Aintzane Irazustako. 12 urte dauzkat bakarrik, dena poza ta azaina, udalekutan apuntatu naiz, udari hartzeko gainan. Lotara sartu ta sentitu dut, izara txuri labaina, baina dinaren ordaina, dani beldurtzeko aina. Atzo gauean tripako minak sentitu nituen baina, orain lehen aldiz usaintzen nabil hilekoaren usaina. Orain lehen aldiz usaintzen nabil hilekoaren usaina. Esan bezala, kartzelako gai batzuk buruan bueltaka geratzen diren bezala, barre eginarazitako gaiak ere bertan geratzen dira. Eta horietako beste bi egoera ekarri ditut. Biak 2017ko txapelketako finalean puntuka gertatu ziren. Lehenengoan, Unai Agirre eta Amets Arzayusek bi makiladoreren papera hartu zuten. Eta han hasi ziren, jende ezaguna makilatzen ari zirela imaginatzen. Hauxe da lan polita eta aproposa, pintura ederrekin behar dugu goza, berriz ere hor dator Josean Tolosa. Ezin jarriko diot lazo bat arrosa, arpegi haundilea du krema bota lasai, ta eguzkitze berriz ate ondoan zai, horrek ere nahiko du. Bigarrenean berriz Sustraiko Lina eta Igorri Lortza izan ziren protagonistak. Bikote hasi berri baten papera hartu zuten. Jatetxe batera erdiezkutuan joanak, baina jende ezagun pila. Zinietzai hau gertatu, Zegoen jatetxean. Eta horren inguruan aritu ziren puntuk abiak. Hortxe bat Sustraiko Lina eta Igorri Lortzarena. Oiek dira zure aita eta ama, bisigua iren zen badaukat bailana, ta haiekin dagona ez alda amama, laizzer telebistan da gure harremana, ta hiru bikote oi ere badauzkat hor, hain ligoia zinenik enekien Igor. Uste altzen dun etzela zure aurretik inor, lasai exen kuadrilla oraintxe baitator.
eta agian dauzkat zuk baino gehiago. Zu jeloskor zaudetan ni zalantzan nago, orduan ardoari eman bitrago. Kartzelakoak, puntukakoak eta alakoak entzunak izaten badira ere, askotan agurrek garrantzia handia hartzen dute. 2009an 2 agurrek izan zuten garrantzia handia. Maialen Lujanbiok lehen aldiz irabazi zuen urte hartan, eta saio horretan ateratako martxa baten lehen notak doinuarekin agurtu zuen txapelketa. Gogoratzen naiz lengo amonen, zapi gaineko gobaraz. Gogoratzen naiz lengo amonaz, gaurko amaz ta alabaz. Josei ta zuei mila zorion, miresmenaren zirraraz. Ta maituko dut txapel zati bat, zue guztionzat lagaz. Lujanbioren atzetik Andoni Egainak lekukoa pasata gero, txapelketei agur esan zien, bertso honekin. Gainera, nik erabakia hartu dut, hemendikan 4 urtera, naiz diferentzia badagon, egon jeiztetik jeistera. Ni oso arro pasako naiz, naturala horixe da. Behien aulkiak aipatzetik, behian aulkiak jartzera. Behian aulkiak jartzera. 2013ko finalean ere agur bereziak izan ziren. Unai Iturriagak urte luzez txapelketetan aritu ondoren, utzi egingo zuela aitortu baitzuen azken agurrean. Alaitu ote dizut, gaur zure ziega txokoa, nerekin daro bat txalo, ta Tolosako potoa, baina historikoa da, gaurkoa ta atzokoa. Zientoka bolondrez hortxe, ta interesik bakoa, zuen indarrak pizten du gure gaineko fokoa. Urte hartan aldiz, Iturriagak abestu baino lehen, sustraiek Euskal Herriko iparraldean ikastolak bultzatzea eskatu zuen bere azken agurrean. Eragin zarretik berria egin, ikastola bat nahi dut Endaian, beskoitzen maulen garazin, bihar herri bat izan dezagun, ta euskaraz bizi dadin. Bihar herri bat izan dezagun, ta euskaraz bizi dadin. Urte hartan aldiz Oihartzuna Amets Hartzaiusen bukaerako agurrak izan zuen. Aitarenaren txapela irabazi eta amari eskaini baizion. Zerutik begira daude Jose eta Manuel Mari,
Ziega zulotik entzuten, beste euskaldun ugari. Muxu bat iparraldeko, berso eskolako aurrari. Lagundu nauten guziak, olatz eta arreba bi, baina ni ezpaina izemen, neuk sortu utxean ari. Aitarena den txapelau, eskaintzen diot amari. Aurra nintzela euskaraz, erakutsi zidanari. Aurra nintzela euskaraz, erakutsi zidanari. Azken txapelketan ere izan dira halako agur bereziak. Txapelketak agurtzeko eginikoak edo espero ez genituen doinuekin egindakoak. Aitor Sarriegik txapelketei eskerrak eman eta agur esan baitzien finalean, eta Maialen Artzaiusek berriz Irunen Doraemon marrazkibizudunen introa erabilitzuen doinutzat. Tartetxo honekin amaitzeko zein entzun nahi duzu lehenago? Ai... Biak entzuteko aukera daukagu ego Juri? Ja, baina... Jo zein lehenago? Aitor. Aitor? Ba... Bai, ondo iritzen dizu? Ah, bale. Mototxa berriz aizetan, tokaioa ere firme, gainera ze klasetan, baina ederra dan lasai, esnatzea jai goizetan, zaudetazken txapelketa, 22 urte luzetan. Udan nunaiko aitzetan, udazkenean iratin, neguan elurrezetan, aurkitu alko nauzuen, maite ditudan gauzetan, eta horien artean, Euskal Herriko plazetan. Eta bueno, orduan Maialenena entzungo dugu, Doraemonen doinua erabili zuen Irunen abesteko. Katalunian egunon eta Belgikan Gabon, Bruselako leioan Bosmamu eta Puigdemont. Zer pozik bizi diren ames batetik bestera, ezkerreta eskuinekoekin batera. Carles Puigdemont magoa ere bada, bai, egia da hori. Pirim, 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 prom, pom, pom, gora eta gora beti, Carles Puigdemont, prom, pom, pom, gurea bukatu da, eta hor konpon, prom, pom, pom, zorte ondenei maulen, eta Durangon. Eta bueno, beraz, horrelako momentu gehiago bizitu nahi badituzue, esan bezala, hurrengo urtean, irailaren 24ean getxon hasiko da Euskal Herriko txapelketa, eta finala abenduaren 18an izango da Iruñan. Ai, urdurina. Sarrerak salga izto, oraindik ez da. Oraindik ez. Juri, zindagi zutetzela intentzio txarrarekin. Beste sarrera batzuk gabe geratu izanarekin, loturarik etzuela. June Romatetik barguren eskerrik asko. Zuei. Euskal Herriko txapela, segundu batez pentsatu ezkero, ni epaile bat naizela, euren buruan jarriko nuke, Euskal Herriko txapela.
Keep calm and bigarren kafea. Arratxaldeko 5:10 minutu saio honetan pasa gaitezke, bertso txapelketa nagusia hitz egitetik, OnlyFansi buruz hitz egitera. Nola? Ez dakigu, baina gertatzen da. Egon Schiel margolari austriarra ospetsua da. Bereziki, bere margolanetan irudikatu zituen gorputz bihurrituengatik eta sexualitate gordinagatik. 20. mendeko margolari figuratibo garrantzitsu honek 3.000 lan baino gehiago sortu zituen paperean eta 300 margolan inguru. Askotan bere erotismo esplizitu eta konplexurik gabekoagatik txundigarri eta iraingarritzat jotzen direnak. 1912an Schiel atxilotu egin zuten. 100 marrazkitik gora konfiskatu zituzten bere estudioan, desegokitzat jota. Marrazkien gordintasunagatik adingabei material pornografikoak erakutsi izana leporatu zioten. 21 egun zaintzapean eman ondoren, azkenean erruduntzat jo zuten, eta beste 3 eguneko kartzela zigorra ezarri zioten. Eta epaileak bere marrazki bat errezuen bere aurrean. Egon gaixoa. 110 urte hauetan ikasi dugu zerbait. Egun ez dituzte Schielen margolanak erre edo konfiskatzen, baina zentsura jasaten jarraitzen du austriarrak. Oso zentsura lotxagabea gainera. Sare sozialetan margolanen argazkiak borratzen dituzte. Dakizuenez, sare sozial nagusiek, Instagram, Facebook edo TikTok adibidez, titiburuen argazkiak zentsuratzen dituzte. Barkatu, hobeto esan da emakumeen titiburuak. Azken urteetan eztabaida handia sortu du gai honek, baina neurriak aldatu ezean horrela izaten jarraituko du. Baina lasai, horiek egiteko moduak badaude. Batzuk hotzanagoak, adibidez, titiburuetan emoji bat jartzea edo marratxo bat egitea, eta besteak erradikalagoak. Sare horiei uko egin eta margolanak beste batera eramatea. Bienako museo partzuergo batek OnlyFanseko kontu bat sartu du biluztasuna erakusten duten artelanak argitaratzeko. Beste sare sozialen zentsurari aurre egiteko. Eta hemen parentesi txiki bat egin behar dugu, igual norbaitek ezulako OnlyFans ezagutzen. Orduan, askar. OnlyFans da interneteko edukien arpidetza zerbitzu bat. Edukiak kontsumitzeko ikuslei hileroko kuotak, ikustaldi ordainketak, hau da pay per view, eta eskupekoak eskatzen zaizkie. Horrez gain bereizgarri bat dauka. Eduki erotikoak onartzen ditu. OnlyFans sexu langileen artean asko edatu da, baina bestelako eduki sortzaileak ere hartzen ditu. Bai, Bienako museo partzuergoak OnlyFans kontua iriki du. Biena Late Bear, Biena Biluzik ekimena joan den astearen amaieran, abiatu zuen hiriko turismo bulegoak, OnlyFanseko kontuarekin batera. Elena Hartzlauer, Bienako turismo bulegoko bozeramaileak kontatu duenez, museoi sare sozialetako kontuak itxi zizkieten biluztasuna erakusten zuten artelanak igotzagatik. Adibidez, uztailean, hiriko Albertina museoaren TikTok kontua bertan bera geratu zen, Nobuyoshi Araki artista japoniarraren argazkiak argitaratzeagatik. Izan ere, argazki horietan bularrak ikusten ziren. Arte ederren munduak, gero eta arau zorrotzagoei aurre egin behar die sare sozialetako plataformetan biluziak irudikatzeagatik. Bienako kasua ez da bakarra. 2018an, Flandesko turismo bulegoak Facebook kritikatu zuen Peter Paul Rubens margolari barrokoaren biluzien pinturak etengabe zentsuratzeagatik. Urte berean, Frantziako gorte batek ebatzi zuen Facebook oker zegoela Gustave Coubertin munduaren jatorri artelana zentsuratu zuelako. Ezagutzen duzue margolan hori? Nik orainola ez. Bale, ziur ikusi duzuela, Da munduaren jatorria kuadroak emakume baten alua eta sabela irudikatzen ditu, Emakume dago ohe baten gainean etzanda, biluzik, eta enkuadraketak bere anatomiaren zati honetan zentratzen da, eta ikusleak ezin du ikusi modeloaren izterrez eta bularraz haratago. Momentu honetan dago Parisen, Museo d'Orsayen. Ziur gero argazki bat ikusten baldin baduzu jakingo zuela zein den. Liberspar ere badago,
OnlyFans kontu honetan. Ez da kubertena, ez da bakarra. Adibidez, esan bezala Liberspar, dala Koloman Moserren 20. mende hasierako margolana. Leopold Museoak iraian bere urteurrena ospatzen duen bideo batean sartu zuena. Eta zer gertatu zen? Bideoa Instagram eta Facebook algoritmoek borratu egin zutela. Hau, nahiko tristea da. Adibidez, munduaren jatorria. 1876an margotu zen. Hainbat etxe eta galeriatik pasatzen. Eta 85etik Parisko Museo d'Orsaian dago ikusgai. Hau da, 155 urtetan biziraundu, eta orain Facebookera junda hiltzera. Da, nahiko tristea. Bai. Kusten ari nizko adro, bai, zautzen nuen. Esan bezala, horiek dira adibide batzuk, baina bertan ikusgai egongo da Willendorfeko Venusa. Hau da, Bienako Historia Naturalaren museoan ikusgai dagoen emakume biluzi baten irudi ospetsua. Ia 30.000 urte ditu, ugalkortasun figura honek, eta paleolitikoko artelan maixulantzat hartzen da. Hau ere, Facebookek eduki pornografiko gisa sailkatu du. Hori 3 adibide dira, baina askoz gehiago daude. Izan ere, Pornhub pornoaren plataformak dioen bezala, porno kolekzio handiena ez dago interneten, museoetan baizik. Horregatik, uztailean Pornhubek kanpaina bat sortu zuen, Classic Nudes, eta bideo bat egin dute. But there's a treasure trove of priceless porn out there, just waiting to be discovered. And it's been hiding in a plain sight all along. In fact, for years people have been telling you to go and see it and enjoy every single stroke. But you didn't want to listen. So today I am going to let you in on a little secret. Some of the best porn of all time isn't on Pornhub. It can only be found in a museum. Bueno, Goiurik esan dako ideia errepikatzen du. Hori da, Txitxiolina dela pornografia italiarreko protagonista handietako bat, edo hori irakurri dute, nik enekin, enun ezagutzen. Kanpaina honen bitartez, Pornhubek sortu nahi izan duena, eta sortu duena Classic Nudes izeneko webgune bada. Eta bertan 120 artelan historiko baino gehiago bildu eta biziarazi dituzte. Adibidez, Botticelliren Venusen jaiotza, Tizianoren Urbinoko Venusak, edo Alberto Dureroren Adan eta Eva. Museo batzuk aukeratu dituzte. Adibidez, Madrilgo Pradoa, Parisko Louvre eta Orsay Museoa, New Yorkeko Met, Londreseko National Gallery, edo Florentziako Uffizi Galeriak. Eta Classic Nudes izenekoak aukera ematen die erabiltzaileei 6 museo horietako bilduma pinakoteka sentsualenak ikusteko. Pintura bakoitzaren podcast deskriptikoekin eta helduentzako zinemaktoreek irudikatutako bideo batzuekin. Hau da, hartu dute, adibidez, ez dakit hori, Dureroren Adan eta Eva, eta porno pelikula bat egin dute artelan horretan oinarrituta. Egia da, erotismoz gainezka daude museoak. Orduan, zergatik jasan behar dute sare sozialen zentsura? Sareen helburua ez alda edukiak elkarbanatu eta sormena sustatzea? Horregatik, Austriako erakundeak dioenez, OnlyFansen kontua ez da irtenbide iraunkorra. Zentsuraren aurkako protesta eta eztabaidarako deia baizik. Honakoa esan du Elena Jartiauerrek. Zentsura mota hori zalantzan jartzen dugu. Uste baitugu ez dela ideia ona gure kultura ondarean algoritmo baten esku uztea. Autozentsura inkontziente batera eraman lezake. Artistak artea beste modu batean egiten hasi daitezke. Badakitelako sare sozialek bestelako tresnek Badakitelako sare soziala bezalako tresna indartsu batek ez lituzkela arte mota batzuk erakutsi edo sustatuko. Hau, beldurgarria da.
Gorputz biluzia artearen gai nagusietako bat izan da betidanik. Velázquezen La Venus en el espejo, Maneten Olimpia, Goiaren La maja desnuda. Agian, harrigarria da pentsatzea mendeetan estali eta jendaurrean ezkutatu behar izan den zerbait, gorputz biluzia bera bezain intimoa, pertsonala eta sekretua, museoetan, bazter guztietan lotxagabeki ikusgai egotea, baina artea da, eta artea zoragarria da. Sare sozialek, beraien neurriak aldatu ezean, horrelako kanpainak egin beharko dituzte. Eta bitartean, erabiltzaiek Bienako OnlyFans kanalera arpidetzen jarraituko dute, non hiriko doako txartel turistiko bat edo museo baterako sarrera bat ere lor dezaketen. Guk bitartean biluztasuna aldarrikatuko dugu. Edo beto esan da artistak aldarrikatzen jarraituko dugu, ze hemendoa datu bat. Arte modernoko artisten 5% baino gutxiago dira emakumeak, baina biluzien 85% dira emakumezkoenak. Badirudi emakumeok biluzik egon behar dugula museoetan sartzeko. Baina horren inguruan beste egun batean hitz egingo dugu. Agur, agur. Eskerrik asko Goiure Zeizarandi. I just wanna free my titties, they just wanna be free. I just wanna free my titties. Free titties honekin murgiluko gara, arratsaldeko 5 eta erdien muga horretan, eta segituan, hemen algoritmoak aipatu ibili gara, eta nik ikusten un begietan horatak, bixi zebilela gure urrengo gonbidatu ez, gure urrengo kolaboratzailea. Aipatu genizuen denboraldia hasieran, kolaboratzaile berriak izango genituela, aurreko astean Idoia Davila Ozkudun aurkeztu genizuen, aste hontan Idoia Sánchez ere aurkeztu dizuegu, eta Laister beste bat. Just in my skin where I've always been without the covers on them. If you can't stop me, just watch me. Now weigh me down, standing loud, proud, standing with my shirt on the ground. Freedom's taking over. Take that shirt right off my shoulder. I just wanna free my titties, they just wanna be free. I just wanna free my titties, they just wanna be free. Looking at you, looking at me, looking at these. I just wanna free my titties, they just wanna be free. What you talking about, bitch? Bitch, bitch. What you talking about, bitch? Freedom's taking over. Take that shirt right off my shoulder. Right off my shoulder. I just wanna free my titties, they just wanna be free. I just wanna free my titties, they just wanna be free. Looking at you, looking at me, looking at these. I just wanna free my titties, they just wanna be free. I just wanna free my titties, they just wanna be free. I just wanna free my titties, they just wanna be free. Looking at you, looking at me, looking at these. I just wanna free my titties, they just wanna be free. Hortxe, dagoeneko arratsaldeko 5 eta erdi iaia izateko naiz irratiaren sintonian zara, bigarren kafean, baietz orain txorkeztuko dizugula gure horrengo kolaboratzailea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. All the ride's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Where's the fight born? Today's to find that key. You come and get a shower of peace. Status D, status D. You gotta see how to live.
Ba, ez da izango gurekin hartuko duen lehenengo kafea, ez da izango gurekin hartuko duen bigarren kafea, hirugarrena izango da, ze dagoeneko gurean izangodakoa dugu, gaur esan da bezala, kolaboratzaile bezala, aurkeztu behar dizuegun, laguna, bera informatikan lizentziatua da, masterra egin zuen Euskal Herriko Unibertsitatean, konputazio eta sistema adimenduetan, eta oraintxe adimen artifizialean doktoratzen ari da. Bikomtekeko ikertzailea da, eta gurera helduko da, inteligentzia artifizialaren inguruan aritzeko, teknologia, edo erronka teknologikoak, gizartearekiko baik izan dezaketen eragina, halako hausnarketak teknologia, proposatzen ari den erronka eta arriskuen artean, eta seguru beste gauza asko ere izango ditugula berarekin aipatzeko. Unai Elordi Hidalgo, arratsaldeon eta ongi etorri berriro eta tartekarako ja bigarren kafera. Zegin dut, ez diriki mikroa horren, bai? Arratsaldeon, bai. Hola, bai, teknologia hitz egiten aritu da, teknologia faiatuko digu. Bueno, ez dakit, gutxi bera ondo azaldu dugun, egia da, joango garela, asteak aurrera egin ala ere tokiak topatzen, ez, leku aman komunoiek, baina teknologia horrela oso gai zabal bezala jarrita, bereziago adimen artifiziala edo inteligentzia artifiziala deritzon giro horretan, hori delako akaso zure ikerketa edo zure ezagutza esparru nagusia, baina hori guztia zertxo bait, egunerokotasunarekin, gizartearekin, sortzen diren erronka eta arriskoekin, horrekin lotuta edo esan dezakegu hariko garela tarte honetan. Oraindik izenik ez dauken tarte honetan, por cierto, bilatu harti gurrengorako. Vale, bilatuko dio, bai. Hortik gutxuera bera izango da, Unai, urbildu ondo mikrora, Bueno, nire asmoa behintzat zen, hain handiak sonatzen duten hitz hauek, ez, nolabait pixkat gizarteari gerturatzea, eta, behintzat kostiente izatea zer egiten den horren atzetik, edo, behintzat, bai hausnarketa eta bai gauza tekniko berriak ikastea, baina ikuspegi general batetik azkenean. Eta gaur abia puntu, sare sozial berri bat ez du esango ze orainik ez da guztiz errealitate bat, baina hortxe proiektuan den eta, bat baino gehiago uste dute urduritzen jarri duen eta ezer oso xamarra izan daiteken berri baten inguruan ariko gara, ze Donald Trumpek sare sozial berri bat sortu nahi du, Unai? Bai, hoxe da. Nik lehengo astean ikusi nun notizia eta gelditu nintzen, ez da, plantxatuta. Ze, bere sare sozialan izena da, The Social Truth, eta azkenen da, egi soziala, egi absolutua eukiko balu bezala, ez? Eta ez dakit, iruditzaiten gauza oso interesgarri bat, ze oi hartzun asko dauken gauza da, Donald Trumpek beti ematen du hitzeiteko. Baina, nik uste arrazoi konkretu batengatik indula, izan dela, azkenen Twitteretik eta Facebooketik bota zutenen, intzitun gauzak intzitulako, bere mentzioak, 185 baten edo junitzien. Eta hori, Donald Trumpi, ez zaiok interesatzen. Orduan, lehenengo pauso bezala esan zuen, blog bat ingoet. Bada pixkate, 2000 hasierako tendentzia hori, ez? Kontua da, blog hori desastre bat izan zela, eta hilabete batean itxin bar izan zutela. Orduan, The Social Truth hau da inventauta komunikadei progresistei nolabait aurre egiteko, ze bakigu komunikadei progresistak nolako dien. Eta batez ere Big Tech edo Google, Amazon eta hauei nolabait kompetentzia bat iteko sare sozialen barruan, ezta? Orduan, kontua zen, sortu zula Trump Media Technology Groupek, dela beak dauke nola agrupazioa, Donald Trumpek diru pila bat dauke, orduan gauza pila bat inditzazke. Hainbeste ez dukiko, Seguro dena gero... Bai, ze hemen esateu 875 milioietan daola baloratuta, baino asoziatu nahi du beste Digital World Acquisition Groupekin, eta horrekin supuestamente bolsan kotizatu nahi du 1,7 milioi kotizatzen. Nik bolsaz ez dakit, nik interneten aurkituten. Milioi asko dira ja, ez dakit. Bai, eta gero kontua da, honetaz gainean nahi dula dirua irabazi nola baita, eta nahi du pixkat Netflix, Spotify tolako gauzak on demand services deitzen dien hauetako zerbitzuak eskaini, bai podcastaki, bai notiziekin, eta bai programekin. Aizialdi kultural, ikusentzunezko musika giro hortan. Eta orduan, kuriosidade bezala, lehengo astean publikatu zuten beta bertsioan esan nahi du, oraindik ez dagoela prest, baina, lehenengo erabiltzaileak erabili dezaketela. Eta ordu batzutan, ja hackeatu itzuten. Orduan, hau nik uste oso ohikoa dela, ze azkenen
gauza prebizio asko euki behar dituzu, hau den aurrea emateko, baina nik ulertzen dut, edo nahi iruditzen zaiten da, bizula atake bat, deitzen zaiona, atake de negación de servicio. Jo pentsatu, daukela hor Klaus edo, ez, odeian, ez? Zerbitzariren batean, Orduan, detektatzen duzu ze nodo edo puntu hori dan debila esan genezake, hori nolabait bota egiten duzu, eta nola beraien artean komunikatzen diran, gertatzen da efektu bat ditzen da efektu kaskada. Orduan ero ditzen da dena. Eta da, pixka bat pasatzena Instagram eta Facebookekin eta WhatsAppekin dugu, ezta? Bai. Bada antzeko zerbait, lo que pasa que behintzat Facebookeko eta esan zuten zergatik izan zela aktualizazio batengatik. Hau, dirudienez atake batengatik izan zen. Baina, bueno, alare aurrera segitu nahi dute, claro. Bueno, nik irakurriet badaukala, ja dagoeneko salaketa bat jarri diotela. Bai, erabiltzegatik, software libreko lizentzia bat... Etekin ekonomikorako. Ez? Edo bai, meni gabe, edo nola? Lizentzia bat gaizki erabili dutelako, bai. Mastodon, edo horrelako zerbait. Ezin dezu erabili zerbait lizentzia, adibidez, naizta irekia izan, software irekia izan, batzuk ez dizu eusten hori komertzializatzen. Komertzializatzen batzu ja zerbait ilegala egiten naizea. Bai. Ez du hasiera hona guki Donald Trumpen... Ez dakit, 2022-rako ja nahi du ireki mundu guztiantzat. Baina, bueno, ikusiko, a ber. Eske gero, hau dena montatzeko kriston jalea montatzeko. Eta imaginatu esateo, venga, montatuko dugu bigarren kafean sare soziala. Nola hasiko gara, ezta? Eta orduan, pixkat, buelta batzuk eman dizkiot, ni komputazio munduan asko ibili naiz, eta cloud munduan de bai, eta gero, sare sozial bat nola montatu liteken, pixkat ideatxo batzuk jarri, ez? Porque azkenene... Beraz, itxen, inon entzuten ari balin bada, eta sare sozial bat egitea buruan balin badauka, orain azalduko diogu zergatik ideia txarra dan. Bueno, igual lehenengo ingotena da, pixkat, zeatik Donald Trumpek nahi duni nolako zerbait, ez? Azkenen oso garestia daudena montatzea, ez? Orduan, azkenen, zue pentsatu Twitterren, zu gauzak esan ditzazkezu, baina beti daukezu moderadore bat, norbait esango duna hau ezin dezuin, edo hau ezurra da, edo ez engainatu jendea, edo lako ezer. Bere sare sozial propioa montatze balimau, nahi du nahi dezake legalidade horren barrun. Azkenen engainoa eta horrek badauzke, limite batzuk pasatu zaitezkeena, eta hori interneten asko gertatzen da, ez? Mezu politikoak bidaltzeko, nahi duen guztia bila izake, bere jendearentzako, eta da askea nahi guztia egiteko dauke kontrol totala horretarako. Gero ere bai, indezake beste gauza bat, Twitteren indez ezin duna, adibidez, jendea baneatu, ez? Baneatzea pertsona bat da esatea, zu kanpora. Nik esaten dutelako. Nola, nerea dan, zu gure kuadriatik kanpo. Modu arbitrarioan, ez, inongo zeari gabe. Ze hori, Twitterrek adibidez egin dezake baldin eta legedi konkretu batzuk, politika batzuk betetzen ez badituzu. Kasu hontan, pin-pam-pum, ni nahi dudalako. Hori, ni suposatzen dut, hortan, holako enpresa sortzeako garaien, legediak nolabait obligatuko iola, gauza guztioik errespetatzea, ez. Eta gero, indezaketena asko rastreatu. Hau da, legalidade barru horretan, Twitterrek dauzke erabilera arau batzuk, ez? Eta hortik ez zintzea pasa. Baina zurea danean enpresa ere bai, erabilera arau horiekin jokatu dezakezu. Eta atzetik zer dagoen ez dakizu, orduan. Oraindik gehiago rastreatu dezakezu jendea legalidadetik, inkluso kanpo, ez balimadia enteratzen. Hor bazegoen, ez, Zuckerberg eta ez egit Twitterreko sortzailean hor da, baina, nahi balimazuten eta saltzen balimazuten zure informazioa, eta saltzen ote duten, eta publizitaterako, eta besterako, eta gobernuei, eta, kasu honetan, inongo zalantzari gabe, sortzen da helburu politikoekin, ez? Eta gero, gauza promozionatzeko eta ez dauke inongo restrikzioek, ez da? Osea, beak salduko du, behai interesatzen zaiona, bere inguru horretan salduko duna, ez? Beti existitzen dira rekomendazio sistemak, Amazonen eta olako gauzetan, inteligentzia artifizialean oinarritzen direnak, eta saldu dezake nahi duena. Horrekin, esan nahi dut, politizatuta dauden gauzak ere, nolabait promozioetatik eta gauzetatik fake newsak eta horrelako gauzak ere egin ditzazke. Eta gero, politika sondeoak askoz zehatzagoak dira. Ze azkenen, zu daukezun informazio guztia da gordin-gordina. Ematen dizuen dena zuretzakoa da. Orduan kasu horretan de bai da bastante turbioa esan genezak. Adibidez Twitterren olako gauzak implementatzea errezagoa da, ze Twitterre badauzke bere algoritmoak olako gauzak egin alizateko eta testua interpretatu alizateko. Zu bakarri bali mazade bat dena zure eran montatu behar duzu. Igual horregatik Mastodon eta horrelako frameworkak erabiltzen dituztenean, tiratzen dute hortik
guk ere erabili ditzazke, baina beti lizentziak nolabait errespetatu egin behar dira, orduan hor dago balantza bat, ez? Eta gero beste gauza bat, politika de privacidad edo deitzen zaion hori nola errespetatuko duen, eske ni naiz fiatzen berataz, baina ez dakitzueke... Ja, fiatzen gara beste plataformetaz, badirudirako legearen, edo ez dakit, eskrupulo batzuk edo badaudela, edo ez dugulako asko pentsatu nahi. Ez dugulako asko pentsatu nahi, baina Donald Trump ikusten dezu horrelako goraten atzian, ez duzu guau. Eti guau. Gero da, azken hori da kontua, orduan nik imaginatzen Donald Trump, ez dakite, bere mansionez, bere super teknologo guztioiekin, da esateko, bueno, a ver, peña, hemen montatu ardeu sare sozial bat, hemen nik botok behar ditut, eta, bueno, nola baito jartzun auki behar, ez? Orduan, honaiz, buelta bat ematen, nolako genuen montatu, gure sare sozial propia, ez? Softwareetik aparte, bai? Ze azkenen, nolabait ordenagailuak behar dituzu, bai? Indezakizuna da, kontratatu ordenagailuak, Google erabilita, edo Amazon, edo horrelako cloud services deitzen dien horrelakoak erabiltza, edo zure sare propioa montatzea, ez hori askoz komplejoa dela, ez? Orduan, alde batetik, infrastruktura fizikon zuk alkilatze balimazu, askoz merkeago aterako zeizu, ze azkenan zuk ez duzu hori amortizatu behar, erabiltzen nahi zea zerbitzuarekiko. Baina aldi berean, erabilera arau batzuk dauzkezu, orduan ezin dezu edo zer gauzain, da beti egongo zea pixka bat limitatuta, ez dakizu noraino iritz zaitezken, ez? Eta azkenen alderantzizko egite bali mazu, haukuzu kontrol totala, nodo desberdina dauzkezu, baino, adibidez, zea pixkat propensoa horrelako atake de denegación de servicios, olakoak jasotzea, ezta? Esan daiteke, nik pentsatu nahi dut, eukikola super jende liston kuadrilla bat, ola gauza serio kitituzenak, eta jakingo gola ze egiten nahi dian, ez? Baina, eta gero ere bai, nahi dituzun inteligentzia artifizialeko algoritmoak erabilitzazkezula, eta gero hori pixka gehiago kontatuko izau. Algoritmo bat, hola, laburre esplikatuta hemen gura ditzen, eske algoritmoek egiten dute, algoritmoek baneatzen dute, edo algoritmoek detektatzen dute. Ez ara algoritmo bat? Algoritmo bat, prozesu bat. Ni normalen, eta hau asko erabilizan du eredu hau, dala plater bat sukaldatzea bezala. Bai, zuk dauzkezu nolabait osagai batzuk, eta gero zu dakizu plater hori nola egin behar duzun. Plater horren ordena, paraleloan edo serian egin behar duzun, eta nola sukaldatu behar dezu, ez dakit egosin behar dezu, edo berotu behar dezu, edo honei igual sopletea pasa behar diot, ez dakize orduan, da prozesu bat nun ematen dan zerbait eta pauso ezberdinak eramaten dira. Orduan, algoritmoa da azkenen programa bat. Prozesu bat, agindu konkretu batzuk, bata besteren atzetik egingo dituen software bat izango da kasuntan edo lagozen. Algoritmo hori alda izan adimendua edo ez. Eta hor bai dago beste mundu bat, bai filosofikoa eta bai fizikoa ez azkenen adimena edo inteligentzia zer dan definitzea makina bat ez bada konstiente zer dan, ja hoi da bi programa egiteko, de sobra. Baina berez, gero machine learning edo bezalako algoritmoak esango berriro. Ez, olako gauzak erabiltzen dira nolabait sistemak ikasteko gauzak egiten edo gauzak interpretatzen eta horrelako gauzak. Ados? Ui ama, Twitchi etzaio gustatu esan duguna. Ez de repente abisatu digu arazoak dauzkagula gure zuzenekoarekin. Ez da izango erakutsi ditugun titiengatik. Baliteke. Barkatu Twitch jauna edo Anderea, ez dakit zeintzean. Hor, algoritmo batek baneatu dugu. Bai, klaro. Mira, meta-algoritmikoa da prozesua. Prozesamenduko algoritmo batek, bai. Eta nabaritu du, elkarbanatu ditugun... Gure algoritmo. Beraz jazko de Twitchen? Sentitzen dugu. Arazoak. Abisatu dugu arazoak. Hor gaude, horretik. Hortxe daude horrendik Twitcheko ikusleak. Perfecto. Twitcheko entzule eta ikusleek ikusten bagaitu zuen manifesta zaitezte. And what'll you do now, my blue-eyed son? Orduan zenbat diru behar du sare soziala montatzeko asko? Nik izango nuke milioiak. Totxo, exagerau. Esatezu, zenbat kuadrian, Mezortzi, meretzi. Orduan igual ordenagailu batekin ondo, baina zu pentsatu milioika pertsona daudela egiten. Orduan, petizio pila bat batera, eta hori dena gestionatu behar duzu, eta web horriak ondo kargatu behar dira, eta... Beraz, sare sozialaren
tamainaren araberakoa da. Erabiltzaile kopurua, zenbat IP konektatzen horrek ere eragin handia dauka. Bai, egia da, zuk nolabait kontratatze bazu zerbitzu bat hori dena lan hori ez dezula inbeharrik. Ibili barrezu pixkat atento, baino lan hori ez dezu inbehar. Gero horri sartu behar dizkiozu beste algoritmo gehiago, ez? Zergatik irikitzen duzu sare sozial bat. Ba, ikusteko jendek zeiteun. Da jendek ikusteko zeiteun interpretatu inbar dezu idatzitakoa. Eta idatzitakoa interpretatzeko inteligentzia artifiziala behar dezu, machine learningeko algoritmok. Berriro algoritmo hitza. Aizue, baino, hainez pentsatzen nik, sare sozial txiki bat zertarako beharote dezakezun, eta bururatu zait. Zer? Adiez, ez dakit, lordiari da hor kuadrilla eta kuadrilla ipatzen, kuadrillako WhatsAppean. Jende estena bialtzen argazkiak, zeize, akumulatzea eskizu, konversazioekin hasten da. Adibidez, eukiko bagenu kuadrillaren mini sare sozial bat, nahi duna jakin nuntzaude mazkaltzen edo noa juntzean oporretan, sartzen da kuadriako sare sozialea eta han konbertatzen da. Ez? Berez, ondo dago, sare sozialen gauzetako bat da, gustatzen zaizula mundu guztiak ikustea zer egiten. Ez da gutxi bat zuntzaino. Hor pixkat, ez dakit trampa da honez. Inorek ez dizu erregalatuko sare sozial bat inda, ez bali mauke monetizatzeko gaitasunik. Orduan, indaiteke, eta egongo ja, seguro GitHuben talako tokitan posibilidadek daudela. Baina nik uste ulertzen dela dela txoko kuadrilla, bakoitzak bere nukleo aukitzea eta hori pribatua izatea. Baina normalen horrelako sare sozialak juten dia bilatzen, interpretatzen jendek ze pentsatzen. Ze normalen, olako sistemak nahi dutena gu nola sentitzen gehan ikusi. Eta normalen idatziten dugu, ez? Eta idatzitakoa hori nolabait sentimendu bihurtu daiteke. Sentimendu hoietan eta gustu hoietan oinarrituta zuk rekomendatu ditzazkezu publizitatea eta beste gauza batzuk. Politika adibidez, eta orduan hor barrun, adibidez Twitterrek lan asko indu eta badakin nola zure timelinea, tweet bakoitzan nola gartzen zaizun, ze ordenetan, ze prioridadekin, eta horrelako gauzak, ez? Orduan, hor sartzen da pixkat kontzeptu bat, nahi gustatuko litzaiakena, zuekin pixka komentatzea dela, sentiment analizis deitzen dan hori, ez? Nola interpretatu dezake ordenagailu batek zer sentitzen ari nahi zen, bai? Orduan, hor barruan existitzen dira algoritmo batzuk, berriro ere, dauzketela hitzak nolabait ordenatu egiten dituzte. Bai, guk esaldi bat entzuten deunen pertsona batena, segituan ulertzen deu, zein dan esaldi horren kontestua, zer esaten nahi dan, zer esan nahi duen, ahotsan aldaketagatik edo aurpegiko espresiogatik, baina orain bakarrik hitzekin ari gara, ez? Orduan, makina horrek nolabait informazio hori inberdu organizatu. Organizatzeko gauza garrix bada lexikoki organizatzea. Hau da, zenbat aldiz ateratzen da, ezakit, titia, zuk esan duzu bezala, ez? Eta hor, jutentzean nolabait organizatzen da. Hemen asko dira hitz egiten, ezakit, futbolari buruz, edo kotxei buruz, edo ezakit zer ez, eta hori da simpleena, hori ez da inteligentea izango zena, bai. Gero indezakezuna da, pixkat klasifikatu nolabait, zenbat aditz, ze aditz dauden, eta izenekin, ez, konjuntatzen jun. Eta gero indezakezuna da, eta horrek bihurtzen du, nolabait adimendua dela, erlazionatu gauzak esaldi berdina. Eta horri deitzen zaio Natural Language Processing. Eta da, inteligentzia artifizialeko adar oso bat dauzkela gauza pila bat. Eta hoien, zangarizake fundatzaia edo, bueno, kaso de éxito importantena da, Googleeko bilatzaia, adibidez. Baino, egia da, idatzitako horretatik ulertutako gauzat, emozio batzuk ulertarazi genitzazkela, ez? Existitzen dira emozio batzuk diela basiko. Ez? Adibidez, tristura, edo poza, edo haserrea, edo neutral egotea, ez? Horiek errexak dira detektatzeko jendeangan. Baina adibidez, decepzionatuta zauden edo ez, edo desilusio bat hartu dezun, edo super emozionatuta zauden, ze pozik eta emozionatuta maitasuna, gauza guzti horiek oraindik zailagoak dira. Orduan, azkenen, ez dakit, nehi batzutan emateit sensazio bat, denbora guztien lako gauzak esatituzten momentutan, dana dela super magikoa, dela super berezia, eta berez, da logika parte batean super komputazio erabilita gauzak erlazionatzea, eta punto. Oso generalista izan da, nire esplikazioa, ze azkenean ez da helburuare ez da horrelako gauzakitea. Baino, egia da, mundu honen barrun, jende txarrak, gauza txarrakin nahi izate ditula. Orduan, seguramente entzungo zen dituzten
zer dien fake newsak, eta adibidez, clickbait bat, ez dakit inoiz entzun dezuten, zer dan clickbaita? Bai. Dakizue, zer dan? Bai. Dakizue? Bueno, kazetaritzan asko erabiltzen da. Bai. Clickbaita. Bai, ez dakit kontzeptu berdinatu zaigen, baina kazetaritzan behintzat, lerroburuan jartzea zerbait bultzatzeko erabiltzailea lerroburu hortan klikatzera eta orduan albistea irakurtzea. Eta askotan clickbaitak gezurra dira. Hori da, klik eta amua ditzen zaio baitekin, eta ordune, adibidez, zuek esan dizuna, esageratuta ez, esatea, begirazte pasatu den Tolosan, begirazte borrokatu den Zenekin, eta gero denak gezurra izatea. Ez duzu sinistuko bere etxera iritsi eta ateirik ez duenean zer topatu zuen. Zun. Klikatu hemen. Edo, bosgarren irudiak harrituko zaitu, eta orduan bost ikusi behar dituzu bost web horri eta... Kontzeptu bat dela, clickbait resistentzia indizea. Zemat aldiz jandezun amu hori, ez duzu sinistuko edo bosgarren, konturatu arte, venga, ez duzu gehiago klik egingo. Eta bakoitza daukagu gure, ez dago aipatu beharri, bakoitzak zemat aldiz egin dezaken estropoze harri berarekin. Eta prozesu horiek nahi nola ematen dira, alegia, emozio horiek identifikatzeraino, pentsatzen dut ikaragarrezko diseinu lana dagoela, algoritmo horietan, eta horatzean, saiakera akatxe prozesuak eta poliki-poliki ajusteak egiten joatea, ez? Eske guk tebail nolabait lagundu iten dio sistemari, behin eta berriz nolabait alimentatzen sistema eta idatzi eta publikatu eta hori nahi dute bere sare sozialak, ez? Esan nahi dut, horrelako algoritmoak normalen, sentimendu horiek dauzkate definituta, orduan ulertzen dute prisma, ezakite, pertsona batek edo diseinadore batek indun prisma horretatik, ez? Eta juten da, nire kasuan ni irudietan aritzen naiz, ez? Baina testua nolabait klasifikatzen da, esaten da triste, ez dakit, hil eta borrokatu, amorrua izan daiteke, baina eski igual hil toki guztitan ez da amorrua, hil pertsona bat hiltzea, edo pertsona bat akatzea, ez? Horre badago baremo bat, horrek asko komplejidade handia ematen dio olako gauzi. Eta hitz koinzidentzia bitartez edo sortzen dihoaz. Nik esan nezake eta honekin ez nahi sartu besten gremiotan, ez? Baina hitzekin nik uste nolabait deskriptiboa dela, jakitea zer dan pozik egotea, aurpegi bat ez egite decepzionatuta dola ikustea baino, ez? Hori pixkat zailagoa iruditzen zaitze, hitzak beti dira hitz, ez? Aurpegia guk ulertzen dugu baino, bastante bideratuta dijo, egiten dituzte klasifikatu eta esatute, ez dakit, TripAdvisoren eta horrela jendea pozik edo triste dagoen, ez? Horrelako gauzak eta customer satisfaction da horrelako gauzetako, asko erabiltzen da, onerako eta txarrerako izan daiteke, baina, kasu honetan, Donald Trumpen asuntoan, nik uste dut oso orientatuta jungo dela, jakitea benetan jendek ze pentsatzen, ez? Ze berez, eta hemen ez nahi jendea beldurtzea, baina, bai Google eta bai Facebook eta horrelako jendeak zure buru arekiko profil bat iten du. Zaten du, zer gustatzaio unaiei, edo zer gustatzaio goiururi, edo zer zaion gustatzen, edo zerren alde dago, edo... Eta orduan, juten da normalen zuretzako burbujatxo bat egiten zu hor gustora egoteko. Zertarako zu denbora gehiago mantentzeko hor. Eta nik uste hortikan dijola bideratuta Donald Trumpek egin nahi duen horretara, ez? Bere botanteak nolabait botanteago bihurtzea, ez? Zer eskutxoa. Ez ditugu behar, Donald Trumpen botanteago izatea. Ez ditugu behar, oida, ez ditugu behar, ez gehiago eta ez botanteago. Eta gero, beste mundu bat irikiala pixkat fake newsakin, ez? Ze zaila dan, gezur bat, gezurra dela esatea, ez? Zuk bota ezu, eta gero hori nolabait esatea, hori gezurra da. Horretarako ere bai jendeak nolabait, esan genezako, burrukatu iten dula, ez? Zientifikoko hor daude, eta indetena izan da pixkat begiratu artikulo zientifikotan, ze ez dakit badakizuen, normalean zientzia ordaindu egiten da. Hau da. Nola? Artikulo zientifiko batera iristeko, ofizialera iristeko, normalean unibertsitate batei afiliatuta bartzea edo ikertzaile izan. Ez daukezu horrelako akzesoa, ez? Baina egia da,
kasu honetan Google-ei esker, aldezu olako artikulotara iritsi, osea, zure Google... Olako artikulu publikatzaile izatera, esan edo ezta? Ez, publikatu dezakezu nahi dezuna, gero ordaindu behar dituzu tasak. Osea, zu publikatzegatik inbardezu ordaindu. Baina gero, jendek publikazio horiek irakurtzeko ere bai inbardu ordaindu. Baina egia da, Googleek daukela herramienta bat, izan daula Google Scholar, eta orduan zuk sartu ditzazkezu adibidez. Fake news, eta aterako zaizkizu artikulo zientifikoak. Eta asko, egiazkoak dira. Nola jakin, artikulo zientifiko bat, zenbaterainoako den relevantea. Adibidez, metrika simple bat. Zenbat zitazio dauzkan. Zitazio asko bali mauzke, oso probablea da, artikulo hori izatea relevantea edo garrantzitsua edo eta gero tituloa begiratzea ber interesatzen zizu, o ez. Eta normalean dut tindria inglesez. Eta orduan aurkitu dut artikulo zientifiko bat ola pixkate gainetik begiratu detena eta gauza oso interesgarri bat hitz egitezun hemen, ez? Osea, berez da fake news early detection, azkar detektatzeko, ez? Zebein ja propagatzen hasten da den, geroz eta zailagoa da, orduan. Eta mina ja eginten hasi da, ez? Bai, proposatzen dute, leno hitzein deun beste modelo, inteligentzia artifizialako modelo hori erabiltzea, baina bi eratara. Lehenengoa da, notizia horren edukia analizatzea, eta jakitea benetan zentzua dauken, no ez? Hori de bai, desarrolladorek definitzen dute, eta gero, ze propagazio dauken. Normalen, fake news batek dauken propagazioa da super azkarra. Osea, birala bihurtzen da seitun, eta orduan, iten dana da rastreo bat, deitzen zaiona beste hitz bat, ez dakit inoiz onatuko zuen, izan hau crawling. Eta da, rastreatzea interneten daukezun guztiak, gaitasuna bali maukazu, ez? Eta orduan jutentzea, hori, ez? Gauzak eta anidatzen, da ikusten benetan zentzu dauken jarri dizunak edo ez. Totalmente automatikoa da? Baino ilegala da. Hori ezin dain. Baino, egia da, batzuk badauzketela arauak hori egiteko, ez dakit poliziak, edo horrelako, horregatikan, normalean esatizue, ikusi, ez dakit, Twittereko kontu ofizial honetan benetan egia den, edo bezurra den. Ia, azkeneko, ez da bezala. Hori zen orain goxo da. Hortxe ditugu, 2 minutu baino gutxixiago, gaurko arratsaleko 6ak izateko eta agurtzeko, ez dakit labur beste zerbait azpimarratu nahi dugun nahi, edo urrengoan jarraituko dugun, ze uste dut gai hauen giroan mamia badugula luze tiratzeko. Junior Romateti Barguren, ez dakit noiz arte, baino laizter arte? Bai, laizter arte, seguro. Goiuri zizaran diazu bihar arte. Berriz. Unai Elordi Hidalgo mi esker eta 15 egun barru ikusiko dugu berriro elkar. Bai. Eta zuri entzule, plazarra baduzu bihar arratsaleko 4etan, hementxe izango gara naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean. Izan ondo, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.